Aldiz, 14 puntutako eskaeran, 2 mugimendu egin zituen negoziazioa desblokeatzeko asmoz. Sindikatuek azaldu legez patronalak aurreko proposamenari eutsi dio, hau da 4 urtetarako gehienezkota tauletan 16% soldata igoera egitea. Alabaina horrek ez du bermatzen sektoreko langileen erosalmena eta hori marra gorria da langileen ordezkarientzat. Urte bat beteko da laster, lan hitzarmen berria negoziatzen hasi zirenetik tarte horretan 6 greba egun egin dituzte eta beste 5 erregistratu. Gainera tentsioak gora egin du azken protestetan, besteak beste ertzaintza bereziki oldartu baitzaio langileriari. Gauzak horrela gatazkari irten bidea bilatze asmoaz, gaur legebiltzarreko talde politikoekin bildu da Bizkaiko metalgintzako plataforman. Horrez gain, protesta egin dute Bilbon lan gatazkaren baitan Eusko Jaurlaritzak hartu duen jarrera salatzeko. Arratsaldeon guztioi, hurrengo mahai negoziatzailea hilaren 21 dute bi aldeek eta sindikatuek patronalari dei egin diote bileran akordio batetik hurbil dauden proposamen eta eduki ausartak aurkeztu ditzan. Ordea tentuz bada ere Igor Arroyolabeko koordinatzaile orokorrak kritika bat egin dio Michel Lakuntzaren sindikatuari. Borroka batzuetan Bizkaiko metalgintzan esaterako bere aldetik jokatu izana ez baitute ulertzen. Atzo aurkeztu zuen Arroyok Euskal Herriko langileen lan eta bizi baldintzak izeneko laben Ipar Hegoa fundazioaren azken txostena. Hor borroka sindikalen argazki gazi gozoa egin du koordinatzaileak, besteak beste, hurrengo hilabeteotan hainbat hitzarmen egongo direla aurreatu du Arroyok, baina esan legez ikusteko dago horietatik zenbat izango diren oso feminizatuta dauden sektoretan, uste baitu horietan planteamendu bereziki gogorrak dituztera Confebask eta zen enpresaburuen elkarteek. Gaur gurean izan da gonbidatu nagusik isagari. Matxismo bat, argita garbi, emakume langileak baztertuak eta diskriminatuak direla, alde batetik emakume langileei bidea izten zaiela hainbat eremuetan, sexuen araberako lan banaketa bat dagoelako, eta beste alde batetik sektore prekarizatu eta feminizatu horietan, non gehiengoa emakumezkoak diren, patronalak areta zikoitzago jokatzen duelako langileekin. Ikusten ari gara negoziazio kolektiboan, blokeatuta dauden hitzarmen horietako asko eta asko feminizatuak dira, eta horren atzean badago patronalaren gutxiespen bat emakume langileek egiten duten lanarekiko. Langile batek bizia galdu zuen atzo Donezteben, N121 errepidean lanean ari zelan behargina istripua gertatu orduko hil zen. Antza makina zabaltzaile batek harrapatu zuen gizona errepidea asfaltatzen zebiltzala. 52 urte zituen langileak eta barainaingoa zen, eskualdeko mediku zerbitzua, suhiltzaileak eta foruzaingoa istripua jaso, eta berehala joan zirenara, baina langilea hilda zegoen dagoeneko. Ekin diote jasotarkoaren xehetasunak bilatzeko ikerketari. Obenasa Nafarrako obra berezietarako enpresarentzat ziharduen eta N121 errepidea 2 gehi bat tankerako bide bihurtzeko lanetan ari dira orain. Bestaldetik datozen 5 urteotan Euskal Autonomia Erkidegoak Espainiako estatuari ordaindu beharreko kupari buruzko akordioa izenpetu dute gaur goizean Madrilen. Haren bitartez adostu dute 1.472 milioi eurorena izango dela oinarri urteko behin-behineko kupoa. Kopuru horri zenbait moldaketa egin beharko zaizkio enplegu publiko aktiboen finantzaketari dagozkionak hain zuzen ere. Zenbateko hori gaur egun ordaintzen duenaren oso antzekoa dela nabarmendu dute Eusko Jaurlaritzak eta Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako foru aldundiek 2021 urtean esaterako 1.403 milioi izan ziren. Espainiako estatuak Euskal Autonomia Erkidegoari ematen dizkion zerbitzuengatik jasotzen duen ekarpena da kupoa. Pedro Azpiazu Eusko Jaurlaritzako ekonomia eta ogasun sailburuak aurreratu zuen moduan, aurrera gorako utzi dituzte beste 2 zerga berri, energia konpainien gainekoa eta bankuen gainekoa. Zerga horiek urtarriaren lehenengoan jarri nahi ditu indarren Espainiako gobernuak, baina oraindik ez du haien tramitazioa bukatu. Bihar igaroko dira kongresutik eta zenbait aldaketa izan daitezke oraindik ere. Esaterako PSOEren eta Unidos Podemosen lehen proposamenak zioen energia konpainiek beren diru sarreren zati bat ordaindu beharko zutela, baina Europako Batasunaren irizpidea da irabazien zati bat ordaintzea eta baliteke aldaketa hori egitea Espainiakoan ere.
Hain zuzen ere Oskar Matute Euskal Herria Bilduko diputatuak iragarri du akordio bat lortu berri dutela Espainiako gobernuarekin zerga horiek Hego Euskal Herrian lau foru ogasunen esku gera daitezen. 3 hilabeteren buruan itxiko dute eskumena, Matuteren arabera. Horrez gain, koalizio abertzaleako arbidez jakitera eman duenez, zerga horiek egiturazkoak eta betirako izatea aztertzeko konpromisoa hartu du idatziz esekutibo espainiarrak eta gaiaren inguruko txosten tekniko bat egingo duela agindu du. Gaur akordioa lortu dugu Espainiako gobernuarekin banku eta elektriken zerga Euskal Ogasunak kudeatu dezaten 3 hilabeteko epean. Gobernuak atzera egitea, Euskal erakundeetan eskumenak errespetatzea, autogobernua defendatzea eta gure eskaerak onartzea lortu dugu. Akordioari esker, gainera, zerga hauek egiturazkoak eta betiko bihurtzeko gobernuaren konpromisua lortu du. Gobernuarekin adostu dugu txosten bat egingo duela aukera hau aztertzeko. Horrez gain, hauteskunde aurreko eta ziurgabetasun ekonomikoko garai betean erreforma fiskalariateak itxizkio Pedro Azpiazu ekonomia eta ogasun sailburuak. Horregatik, oposizioak 2023rako aurrekontuen inguruan akordio bat lortzeko aukera urrun ikusten du. Euskal Herria Bilduk, Elkarrekin Podemosiuk eta PP Ciudadanosek Eusko Jaurlaritzarekin egin duten bigarren bilera sortan parte hartu dute kontuak adosteko asmoz, baina ez da jarrerarik hurbildu, iruindarrek balizko itun bat zerga aldaketarekin lotzen baitute. Hala ere, 3. hitzordu bat egongo da Azpiazuk talde bakoitzari helarazitako proposamenak aztertzen dituztenean, baina ohartarazi die ez dela zerga aldaketak egiteko unea. Alderdi bakoitzak negoziazio taulan duen kokapena kontuan hartu behar du. Eta Jaurlaritzak ekaintza eskuzabalak eta konpromiso sendoak helarazi ditu talde politikoi helarazi dizkiguten gaiei heltzeko. Espero dut gai izango garela akordio batera iristiko, arrakasta kolektiboa izango litzateelako. Bestaldetik, 4,7 milioi tona handitu nahi du Eusko Jaurlaritzak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan mota daitezen industria hondakinen kantitatea eta horretarako industria hondakinetarako 3 zabortegi handitu. Hondakin gutxiago botatzeko eta 2024rako hondakinak modu autosufizientean kudeatzeko plana aurkeztu zuen atzo Arantxa Tapia Eusko Jaurlaritzako ekonomiaren garapen, iraunkortasun eta ingurumen sailburuak eta orduan iragarri zituen aldaketok beste zenbait neurrirekin batera. Bestak beste hondakinak eta lurrak balorizatzeko azpiegitura berri bat egingo dela ere iragarri du. Bilatu behar dugu nolabait autosufizientzia esaten dugu, hau da, erkidegoan behar dugu hondakin guztiak kudeatu. Eta hori egin ahal izateko ze behar dugu? Behar dugu nolabait kanon batzuk ezarri hondakinak kudeatzeko momentuan, eramaten direnean zabortegietara eta bar. Atean dugu Euskaraldia, datorren ostiralean azaroak 18 hasi eta abenduaren 2 arte